Egunon lastanak, gogoratzen zarete, nola esan nizuen pita-pita margaritaren olerkia beste behin edo birritan erabiliko genuela? Ba begira, oraingo honetan eskuen jolas bat egiteko erabiliko dugu. Nahi baduzuen nirekin egin, aukera daukazue, bai? Nik imaginatuko dut zuek nire aurrean zaudetela, eta zuek imaginatu dezakezue ni zuen aurrean nagoela. Orduan, gure eskuak elkartu alditugu. Ez dakit lortuko dugu, baina saia gaitezke, bai? Hasiko naiz, Eskuak txandakatuz da, Ez da tximeleta bezala, da eskuak txandakatuz, bai? Prest? Banoa, Pita, pita, margarita, nora zoaz, hain polita, zure etzera edo nirera, nahi dut joan kalera, biak elkarrekin, oso ondo! Berriz egingo dugu? Ia orain hobeto ateratzen zaigu, bai? Lehenengo da txalo, bai? Badoa, Pita, pita, margarita, nora zoaz, hain polita, zure etzera edo nirera, nahi dut joan kalera. Oso ondo, primeran indozue lastanak. Bueno, nahi baduzue praktikatu eta elkar ikusten garenean, jolastuko gara, bale? Agur lastanak!